Aupa, Ilunber naiz, burlatarra naiz, eta euskara eta gaztelera ditut ama hizkuntza. Horretaz gain, frantsesa ere badakit, Baionan ikasten ari naizelako, ingelesa ere ikasi dut, beti ikasi izan dudalako, eta, bueno, importantea delako bidaiatzeko eta alemanez ere badakit. Hizkuntzak ongi ematen zaizkidalako eta beti interesa izan dut hizkuntza gehiago ikasteko. Horregatik pentsatzen dut hizkuntza aniztasunak aberasten gaituela. Hey, it's raining and I know English. Language diversity enriches us. Die Sprachenvielfalt vergoldet uns. La diversidad lingüística nos enriquece. Como guzti. La diversité linguistique nous enrichit. Bon. Gora Prusak! Jo! Ja, nire ama hizkuntza gaztelania da. Ni txikitatik gaztelania besterik ez nuen entzuten nire etxean, nahiz eta gero jakin nire aitona amonak euskeraz bazekitela. Eskolan frantsesa ikasi nuen, eta gainera nire gurasoek hizkuntzen aldeko ezagutzaren aldekoak zirenez, Frantzian pasatzen nituen udak, 12 urtetatik aurrera. Eta gero gainera izan nintzen frantseseko monitorea Frantzian bertan. Gero, ingelesa modan jarri zenean ingelesa ikasi nuen. Eta karrera bukatu eta gero Italiara joan nintzen bizitzera. Han 5 urte bizi izan nuen eta noski gainera, ikasi nuen italiera hortxe. Eta momentu batean italiera izan zen ni gehien menperatzen nuen hizkuntzan. Gaztelania eta guztiz ahaztutzear egon zen. Que la diversidad lingüística nos enriquece a todas y a todos. La diversité linguistique nous enrichit. La diversità linguistica ci enriquisce a tutti e a tutte. Languages, knowledges enriches us. Mila esker. Kaixo, Iñaki naiz, nire ama hizkuntza gaztelera da, la diversidad lingüística nos enriquece. Joan nintzen ikastera Kataluniara, horregatik ikasi nuen katalanez. La diversitat lingüística ens enriqueix. Ikasi nuen baita Frantzian eta egin nuen lan, la diversité linguistique nos fait plus riches. Lan egin nuen baita Estatu Batuetan eta Hego Afrikan, horregatik ikasi nuen ingelesez, linguistic diversity enriches us. Eta baita ikasi nuen euskaraz, ikasi nuen nere kabuz, orain dela 5 urte, eta hizkuntza aniztasunak aberatsago egiten gaitu.